Bueno, atxaldeon denoi eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur arratsaldean hemen Hernaniko Biteri Antzokian ospatuko eguna, aurtengo Gipuzkoako bertsolari eskolarteko saiotako bigarrena izango da. Aurreko astean Legazpina segitzen eta esan bezala gaur Hernani edukiko du jarraipena. Gaurko hontan bertso eskola dexentek hartuko dezue parte, orduan hasierako saio hau hiru zatitan edo banatu behar izan dugu. Eta lehenengo protagonistak izango dianak hementxe holtzan dauzkagu, batetik Añorgako bertso eskolako kideak eta bestetik Oiartzungo haurtzaro ikastolako. Nik eskatzeako asizate txaloka, baina aurkeztuko izkizue. Añorgatik etorri zaizkigu Beñat Lizartza, Malen Lopetegi, Udane Azkarate, Inge Peinador, Goreti Manterola, Naikari Estebez, Xuban Olaizola, Urko Aramendi eta Joseba Latorre. Eta beraiek izango dira lehenengoak agurrak kantatzen. Beñat izena dauka Lizartza bizena, eta bertso hauetan ni naiz hoberena. Trai, tralarai, tralarai, nik izena detingetan nago urduri, toki honek niretzat kursala dirudi. Trai, tralarai, tralarai, nire izena Urko da bizi naiz Añorgan, gaur jakingo dezute hauenetan ordan. Trai, tralarai, tralarai, Añorgatik gatoz, arratsalde polit bat pasatzeko asmoz. Goreti izena dut lagunentzat gore, eta gaur etorri naiz dotore dotore. Trai, tralarai, tralarai, nere izena dugu Xuban Olaizola, Añorgan bizi naiz ta beharkinola. Trai, tralarai, tralarai, Naikari izena dut ez du zurbilara, neska jatorra baina kotila xamara. Trai, tralarai, tralarai, Añorgatik gatoz, arratsalde polit bat pasatzeko asmoz. Lasartzen bizi naiz ni izena Udane, korpus normala daukat ez izen ez dame. Trai, tralarai, tralarai, 11 urte ditut ta izena Malen, beti ikastolara iristen naiz lehen. Joseba dut izena naiz futbolaria, Añorgan ibiltzen naiz zaintzen porteria. Trai, tralarai, tralarai, Añorgatik gatoz, arratsalde polit bat pasatzeko asmoz. Trai, tralarai, tralarai, hauxe zan guztia, espero dugu dena kontentu guztia. Eskerrik asko Añorgako taldeari, eta orain trikitisa eta guzti omen datoz Oiartzuarrak.